legetik urtebeteko espetxe zigorra eskatzen zieten berez, autoritatearen aurkako erasoagatik eta autoritatearekiko erresistentziagatik, eta gaina azkenean lortu dute 3 hilabeteko eta 6 hilabeteko espetxe zigorrak lortzea akordio baten bidez, baina horretarako onartu behar izan dituzte faltsuak ziren kargu batzuk, ahalik eta espetxe zigor baxuena lortzeko. Gainera orain aplikatu diete kode penalaren gogortzea, eta horren ondorioz suspensión de kondena delakoa asko luzatu da. Lortu dute 2 urtetara luzatzea, 2 urte bakarrik izatea, baina hori aplikatu diete. Eta kode penalaren gogortze horrek helburu bezala dauka jendea kaletikan ateatzea, jendea desaktibatzea, 2 urte horietan espetxe zigorra nolabait suspenditua daukate, baina edozer gauza gertatzen dela espetxera joan daitezke. Bai, eta bestetikan ere aipatzea, mozal legea aplikatzen ari zaigula, nik 6 isun jaso ditugula, eta beraz ez dela bakarrikan kode penalaren gogortza, baizik eta mozal legearen bitartez ere ari direna saiatzen dena herri mugimendua itotzea. Eta besterik gabe esatea, ez dela hemen amaitzen, epaiketa batzuk oraindik zaidazkagula, eta jarraituko dugula lanean. Zuk aipatu duzu, faltsuak diren espetxeak onartu behar izan dituztenak, autoritatearen erresistentzia eta horiek. Bai, kontua da poliziaren hitza, herritarren hitzaren gainetik zegoela, eta nahiz beraiek lekukoak eraman dituzten eta jendea zegoen ikusi zuna akusazioak ez zeukatela oinarririk, ez dute beste aukerarik izan onartzea baino ahalik eta espetxe zigor baxuena lortzeko. Eta bestalde deialdian aipatzen zen baita ere, salaketa jarri zuela eraikuntza enpresaren kontra eta Bizkaian dela zer leporatzen da zio. Desalojoa ilegala izan zela. Ez zutelako inondikan inora eskatu desalojo bat ematea, direktamente etorri ziren beraien ondea makinekin eta hasi ziren eraikina botatzen bertako kolektiboaren gainetikan guk Kortxonako kide bezala eskubide batzuk genituen bitartean. Orduan horien aurkako epaiketa uztailean izango da. Horretaz gain beste epaiketaren bat badago pendiente. Oraingoz hori eta gero jarraitzea, mozal legea oraindik seguraski beste isunen bat iritsiko zaigu eta erresistentzian jarraitu beharko dugula.